Karia daukagulako txandari jauna, egunon? Egunon. Bueno, zer modu zabiltzate, agenda bete lan daukazuelako, aste honetan bende berriz izaten ari gara, dagoeneko behin dekretua aldizkari ofizialan argitaratuta honek ez dago latzera bueltarik. Bai, orain arte bageunden olako egoera pixkat arraroz samar baten, hauteskundeak udaberrian izango zira, bagenekien, data ere nahiko segurtzat ematen zen, baina konfirmaziori gabe, zaila zen olabait, aurre kanpainari hasiera ematea, eta sartu gara buru belarri aurre kanpaina. Bueno, asko ibili gara, apustuak egiten egun hori izango dezen ala ez. Bueno, Euskal Herria Bildutik elementu desberdinak kanpainaren erdigunean jarri nahian, edo aurre kanpainaren erdigunean jarri nahian baita ere, azken bilerat, azken orduotan etxebizitzari buruz hitz egiten entzun ditugulako, aktualitatearen gaietako bat ere izan da, lege horri jarritako elegitearen harira. Bada neurri konkreturik, etxe bizitzaren prezioa murriztu izateko, alokairu gehiago izateko egundokogun testu inguruan? Neurri konkretu bat baino gehiago, ez? Neurri sistema bat martxan jarri bat dena. Nik uste dut 2015ko etxe bizitza legean badaudela oinarriak horretarako, ez? Eta nik uste dut aukera badaukagula. Eta probestu behar dugula eztabaida hau, eman den eztabaida hau, rekursoaren bueltan eta soluzioa planteatzeko eta mahai gainean jartzeko soluzioa. Lehenik eta behin nik uste dut partekatu behar dugula denok, eta uste dut horretarako aukera badaukagula, arazo badaukagula etxe bizitzarekin. Europako emantzipazio tasa basunetariko daukagu, prezioak neurriz kanpo daude, hainbat udalerritan etxebitza bat eskuratzea kasi imposiblea da, alkilerreko, alokairuzko etxebitzen eskaintza oso urria da, inexistente hainbat udalerritan, beraz badaukagu arazo bat, eta honek ondorio sozial larria dauzka, gazten emantzipazioa ideokenez, desberdintasun sozialak areagotzen dituelako eta barez. Hor badaukagu diagnostikoa partekatua izan daitekeena. Eta badaukagu oinarri bat, lege bat, 2015an legebiltzarrean onartu zena. Garai hartan ez geunden ados, nolabait etxe bizitzaren auziari eman beharreko erantzuna inguruan. Gaur egun badirudi baietz, beraz, badaukagu aukera bat etxe bizitza politika publiko proaktibo bat egiteko datozen urteetan eta arazo honi konponbidea emateko. Tresna juridiko politiko guztiak, halako aldarri bat egiten zenuen, esate baterako gutxik dauden etxe bizitzak bultzatzeko merkatura ateratzeko? Bai, zalantzari gabe. Ikustut behar ditugula tresna juridiko guztiak gure esku. Eta hemen dagoen eztabaida juridikoan, ez? Hainbat juristek esan dute, ez? Gauza bada etxe bizitza kompetentziak guk izatea, Gernikako estatutuan egotea, eta beste gauza bada egin beharreko etxe bizitza politika integral hori eginan izateko. Eta adibidez, alokairuan mugatzeko, edo pisu turistikoan mugatzeko. Orduan, hor afekzioa sortzen dela, adibidez, jabetza eskubidean, edo ekonomia, edo jarduera ekonomikoa koordinatzeko eskubidari edo titulu kompetentzial hori dagokionez. Eta titulu kompetentzial horiek estatuaren dira, konstituzioan daude, eta ez daude gure eskura. Beraz, ikustut, honek ere harreman zuzena daukala buru jabetzarekin eta estatus politikoarekin. Eta uste garaia dela jada definitzeko estatus politiko bat emango dizkigunak guri eskumen guztiak etxebizitza politika integral bat egiteko. Gaur egun ez dauzkagu eskumen horiek gure eskutan. Herritarrengandik hurbil egotea ere bihurtu da, estrategiaren puntuetako bat, hor begira da, saiakera politikoarekin aurrera atzera zabiltzalako, zer herritarrek eskatu edo partekatzen dutena zurekin? Bueno, nik uste badagoela sensazio bat, eta da, azkenengo urte luzeetan indarran egon den politika gintzak eta gobernagarritasunak ez daukala herri proiektu bat oinarrian. Falta zaigula epe luze ertaineko herri ikuspegi bat. Herri honek datozen urteetan izan barduen garapena inguruko lurzoru partekatu bat. Eta indarrean dagoena dela epe motzeko politikagintza bat, eta oso interes alderdikoiek baldintzatutako politikagintza bat. Eta nik nahi izan dudana da, aurre kanpaina hontan, ekarpen bat egin eztabaida hor zentratzeko. Nik uste dut momentu erabakigarrietan sartu dela jada, 21. mendearen urte erabakigarrietan sartu dela, eta euskal politikagintzak 3 lurralde hontan daukan defizit larriena dela indarrean dagoen gobernugintzak ez daukala xede bat, ez dagoela herri xede bat, ez dagoela etorkizuneko proiektu baten inguruko ikuspegi partekatu sendorik. Eta indarrean dauden koalizioak eta ordezkatze dituztera batez ere, batzuen eta beste interes, alderdi interesak eta epe motzeko ikuspegiak, ez? Beraz, zentzu hortan, nik egin dudana izan da, aztertu, zein garai historikotan gauden,
nola dagoen herria, nola iritsi garen momentu erabakigarri ontara zeintzu diren nire ustez, gure ustez, beti ere nik Bizkaia EH Bilduren komunitatearen ikuspegia jasut, eta horretan alegindu naiz, zeintzu diren herri honen dauzkan erronkak epe ertainera, eta erronka hori heltzeko ze politika gintza eta ze gobernagarritasun behar dugun. Ze bilbidea gustatuko litzaizuke izatea, saiakera politiko horrek, zakit tartean, gainontzeko hautagaiek ere irakurtzea ere bai? Bai, zalantzari gabe, eta helaraziko diegu, gainera eskura saiakera hau, ez? Nik uste dut aukera badela. Aukera bat, aurre kanpaina honetan eztabaida politikoaren maila igotzeko, ez? Eta begirada, epe luzeko begirada bat hartzeko. Ze berriro errepikatuko dut, uste dut, egiten diren paktuak, egiten den politika gintza, oroar, oso epe motzekoa dela, ez? Adibide bat jartzaren, hezkuntza legearekin gertatu izan zaigun, ez? Alderdi sozialistak esan du, eta nolabait saldu du garaipen bezala, EH Bildu hezkuntza akordiotik atera izana. Herri ikuspegiko politika gintza balen izten bada, nik uste dut denok partekatu beharko genukela gauza bat, eta da, hezkuntza sistema datozen urtetan egin behar den eraldaketa egiteko ezinbestekoa da herri adostasun bat. Eta beraz, ezin daiteke inolaz ere positiboa izan, lehen indar politikoa izan daitekena, hezkuntza akordiotik atera izana. Edo atera izana nolabait positibotzat hartzea. Hor adierazten dena da alderdi interesek erabat baldintzatutako politika bat. Eta hori arazo bada momentu honetan, ze aurrez aurre dauzkagun erronkak oso potoloak dira. Eta eskatuko dute kooperazio gaitasun bat, alderdi politikoen artean, beti ere herri proiektu baten bueltan, eta eskatuko dute baita ere gizarte zibileko, euskal gizarteko eragi estrategikoekin ere kooperatzea. Herri akordio beharko litzateke horren besterako manduen beste zerbitzu publiko baten inguruan, osasun gintzaren esaterako, zegira hautagai desberdinek egindako adierazpenetan ikusi dugula, proposamen argiak ere egon direla, ezta? Proposamen batzuk egiturazko lantaldeari dagokionez hortik etorliteke konponbidea? Hemen ere konponbidea ez da bakarra, ez? Nik uste dut azken urteetan egon dela planifikazio falta evidente bat, okerreko politika egin dira. Nik uste dut kontratazio eta personal politika oker bat egon dela. Behin-behinekotasuna oso handia da, Osakidetzan. Horrek sortzen ditu lan baldintza prekarioak, lehen arretan evidentea da, eta ondorioz mediku askok alde egin dute Osakidetzatik, ez? Beraz, daukagu egoera bat larria, eta egiturazkoa da egoera hori. Pandemiak tensionatu zituen osasun sistema guztiak Europan, gure ere bai, baina arazoak lehenago zen. Eta pandemiaren ondoren ere arazoiek jarraitu dute bere horretan, ez? Beraz, nik uste dut hemen ere lurzoru partekatua jarri behar duguna. Eta lehenik eta behin da diagnostiko on bat egitea. Eta konturatzea denok, daukagula arazo bat, arazo horrek badauzka kausa batzuk, eta kausa nagusia nik uste dut diela planifikazio falta, prebizio falta, eta okerreko personal politika bat, eta hortik aurrera hasi behar garela soluzioa jartzen. Batzuk izango dira epe laburreko soluzio edo neurriak hartu beharko dira, eta horretarako gu proposamenak egingo ditu, martxoan zehar, eta beste batzuk izan beharko dira epe ertain bateko perspektiban hartu beharko neurria. Nik uste du datozen lau urteetan konpromisoa izan behar dela Osakidetza berriz ere zutik jartzea. Plantillaren haunditze hori izango litzateke epe laburreko neurri bat? Bai, eta estrukturala bilakatzea. Gaur egun badago plantilla estruktural bat eta plantilla funtzional bat, eta tartean hor badago behin-behinekotasun tasa handi bat. Eta horrek eragiten duena da, lan baldintzak prekarioak izatea, ez daude kontratu luzeak, beraz ondorioz oso zaila da personak hartatzea, edo ekipo medikoek personak hartatzea, ez badago jarraikortasunik, ez hori funtseskoa da. Eta gero egin behar da baita kontratazio eredu aldatu. Kontratazio eredu hortan, erakargarri egin behar da Osakidetza lan egitea. Eta aztertu behar da profesionalek ze karrera profesional demandatzen dituzten, eta zeintzu diren Osakidetzan medikuak bertan mantentzeko jarri behar diren baldintzak, eta horretarako behar diren kontratazio politikak. Administrazio eta zerbitzu publikoan oroar greba deialdia martxoaren 12irako gaur egingo dute erregistro formal hori Eusko Jaurlaritzaren lan delegaritzan, eta eskaeretako bat soldataren 10% igoera sindikatuek uste dutelako modu horren bitartez galdutako erosalmena berreskuratzeko moduan izango liratekela. Uste duzu eskaera horri erantzuteko moduan izango zinela lehendakarizatera iritsiko bazina? Erosalmenaren galera hori objektiboa da, eta nik uste dut herri konpromiso bat izan behar dela,
erosalmena galez adin, ze horrek dakarrena da desberdintasun sozialen aragotze bat, ez? Ez da bakarra, hori ez da sindikatu egiten duten eskaera bakarra, badago behin-behinekotasuna jeisteako konpromiso edo eskaera bat, gaur egun 154an dagoena, Europatik bertatik atentzia ditu izan zaio. Espainiari, estatuari, eta Eusko Jaurlaritzari baita ere, behin-behinekotasun tasa hori jeitsi dadin, ez? Nik uste dut aukera badaukagula hemen ere. Eta da, administrazioaren modernizazioaren inguruan eztabaida bat irekitzeko. Eta horrek baduzka ertz ezberdinak. Bat bada langile publikoen lan baldintzak eta soldata baldintzak bermatzea. Hori bada faktore bat administrazioaren modernizaziorako, baina baude beste batzuk ere, ez? Nik uste dut digitalizazioa dakartzan aldaketak inkorporatu behar diela, gobernu on baterako eta gardentasun ikuspegi batetik, kontrol mekanismoak behar direlako, inbertsioa, egiten da inbertsio publikoaren efizientzia eta efikaziaren ikuspegitik gauza asko daudelako betzeko. Eta bestalde, uste dut administrazioan ere, buelta bat eman barzaiola, azkenengo urtetan eratu hauzitan jarri behar direnak, ze uste dut, nolabait gure gaitasun instituzionalak mermatzen dituela, nolabait bezeria sare horrek, ez? Eta ondorioz, hori bere osotasunen aztertu behar dela, behar dugulako administrazio bat, gaitasun altukoa datozen urteetan eraldaketa prozesua. Baina badakizu aldarrikapen sorta horretan bere biziko pixu hartu duena 110% soldata igoera orokortua izate dela, horrek eztabaida sozial bat ere sortu du egungo sektore publikoko lan baldintzen inguruan. Halako egoera bati erantzuteko moduan legoke administrazio publikoa? Nik uste dut eskaera hori aintzat hartu behar dela. Ez justua delako. Ze erosalmen galera bat baldin badago, hor nik uste dut erantzun bat eman behar dela, ez? Baina gero, inbertsioaren ikuspegitik, aztertu behar da, nola, berriro esango dut, nola hobetu egiten den inbertsio publikoaren efizientzia eta efikazia. Eta uste dut asko dagoela hobetzeko hor administrazio publikoan. Aizu, diputatuen kongresutik aurre jasotzen ari garen eztabaida horri ere buruz galdetu nahi nizuke Koldo auziak sortu duen berriz ere tenkatu duena, apur bat badatorrelako kontatzen ari ginen, sare publiko eta pribatuaren arteko harremanez. Nola ari zara bizitzen? Distantzia batetik. Guia murgituta gaude gure aurre kanpaina prozesu hontan. Nik uste dut ere euskal politika gintza pixkat aislatu behar dugula, ez? Espainiatik datozen hainbat notizitatik eta hango joeretatik, eta gai izan behar gaela euskal politika gintza zentratzeko eta eztabaida bertan zentratzeko, ez? Sarritan gehiegi baldintzatzen gaituzte Espainiatik datozen notiziek eta handik hango gertakariek, ez? Baina zalantzari gabe ustelkeria kasuak badira, besteak beste, bezeria sare hoien, sare klientelar hoien ondoriotako bat, eta maizegi ateratzen dira esoik Espainian baita gurean ere. Madridi gatozenak enjuizio transferentziak dira, hemen adostuta eta hemen beteta behar luketen arren, pasain astean dagoeneko argi berde olazgarremendik prentsaurran ematen zuen, biren inguruan, aste honetan bilera teknikoa beste bati buruz, autogobernu gehiago ere aldarrikatu duzu, zeintzuk behar lukete izan, transferentzia orden horretan, lehen postuan behar luketenak? Transferentzia hauek etor daitezela hori notizia hona da, baina konturatu barra 45 urte beranduago datu zela, ez? Eta ondorioz gure ambizio politikoa ezin dela izan Gernikako estatutua betetzea. Nik uste dut gainera birzentralizazio prozesua gertatu dela estatuaren partetik azkenengo hamarkada luzetan, loapatik hasi eta gaur egun arte, auzitegi konstituzionalaren sententzien ondorioz, eta gure autogobernua dagoela oso kamustua. Eta nik uste dut hori ere badela irakurketa partekatu bat, ez? Familia politiko ezberdino partekatzen duguna. Aspaldi abiatu zen autogobernua berritzeko prozesua eta ez da gauzatu. Azkenengo 3 legegintzaldietan hori bili gara rotonda baten bueltak, eta jarraitzen dugu hor gutxi gora bera. Momentu honetan, ambizioa ezin daiteke izan Gernikako estatutua betetzea. Ambizioa izan behar da estatus politiko berri bat idazte. Oinarri eta printzipioak badaude adostuta parlamentuan. Gutxi gora bera hor badago adostasun esparru bat, eta orain saiakera izan behar da hori artikulatu batera eramatea, eta herri adostasun bat lortzea hemen, Espainian ireki den testuinguru hau proiektualizateko eta interlokuzio bakarrarekin joateko Madrid. Horri buruz Bozento taldeari mandako elkarrezketan esaten zenuen oso denbora gutxian testuingurua erabat aldatu dela, orain arte tabu izan diren gaiei heltzeko prest dagoela legebiltzarra.
zentzu horretan zuk esaten zenuen, ezta? Bueno, badagoela adostasun bat oinarriei dagokionez. Pradalexenia jota gertuako ikusten duzu eztabaida horri ekiteko, segia da autogobernuaren ponentzian aurrerapauso oso gutxi eman direla, baten bat eman baldin bada behintzat, eta estatus propioaren inguruko eztabaida rotonda baino geltokien geldirik egon dela. Bai, nik egin dituen adierazpen batzuetan ikusi dut ambizio falta puntu bat, ez? Orain, datozen 2 urtetan, lehentasuna omen da Gernikako estatutua betetzea, ez? Baina 2 urte barru ez dakigu ze egoera politikotan egongo garen. Eta nik uste dut momentu hau dela. Azkenengo urteetan, behin baino gehiagotan esan da, ez? Segurazki, Sánchezen bigarren gobernu bat errepikatuko balitz, aukera hori probestu beharko litzatekeela, ez? Hori EAJak behin baino gehiagotan jarri izan du mai gainean azkenengo hilabetetan. Baina Otuzarbera izan zen, ez? Otuzarbera, ez? Baina ematen du beti atzeratzen dela momentu hori, ez? Eta nik uste dut ez gaudela ja denbora galtzeko momentuan, eta ez gaudela aukera galtzeko moduan, eta aukera hau probestu behar dela momentu hontan, eta 2 urte barru ez dakigula ze egoeretan egongo garen. Pradalexek itxaropenik eman dizu? Urterako gai horri beste modu batera heltzeko? Bueno, ez dakit, orain dikiztugu izan nolako elkarrezketa baterako, eta ez da ere eztabaida baterako, gai honen inguruan, baina datozen astetan seguru gai hau agenda politikoan egongo dela. Atzo eneko ondeza izan zen hemen, eta berari galdetzen genion, horren klasiko bihurtu diren itun desberdinen inguruan, eta berak nahiko argi esaten zuen, akaso bere burua alternatiba gisa perfiliatzeko baita ere, bueno, Euskal Herria Bildu eta EIJ elkarrekin eskumendako gobernatzen ikusten dituela. Bueno, nik uste dut badagoela mandatu demokratiko bat Euskal Gizartean, eta hurrengo parlamentuan hori isladatuko dela, ez? Mandatu demokratiko badago buru jabetzan aurrera egiteko. Eta oso posiblea 75 eserlekutatik 55 soberanistak, abertzaleak edo kasuan independentistak izatea. Eta badago mandatu demokratiko bat politika publiko aurrera koiagoak, aurrera zaleagoak egiteko. Gaur egun egiten diena, baina posiblea gehiengo oso bat egote hurrengo parlamentuan ezkerreko joerakoa, ez? Ezker joera argi bat izango duna. Beraz, hor badago mandatu. Galdera da mandatu demokratiko hori implementatuko den ala ez. Eta nik uste dut ez gaudela denbora galtzeko moduan. Eta hortik aurrera ikusiko dugu. Orain, ikuste dut egin behar dena dela eztabaida bat mandatu demokratiko horren gainean ze herri proiektu eskaini behar zaion herri honi. Hori da faltan duguna momentu. Eta nik uste dut gaur egun dagoen gobernagarritasunak ez dituela borondate demokratikoa batzen baizik alderdi interesak. Eta ondorioz daukagu politika bat oso epe laburrekoa eta ez diona erantzuten herri proiektu bati, mandatu demokratikoa jasotzen duen herri proiektu bati. Ondoren ikusi behar du hauteskunden emaitza zeintzu diren. Eta ni ziur naiz mapa politiko aldatuko dela. Mapa politiko aldatzen ari delako. Eta uste dut alderdi guztiok onartu beharko dugula Euskal Gizarteak ezartzen digun rol berria. Eta hori izango da, denok egin beharko dugun ariketa demokratikoa bakoitzak bere etxean. Eta hori egin ondoren negoziatu beharko dugu gobernagarritasuna nola antolatu. Eta gu nik uste dut hor egongo garela, indar politiko eta elektoral handia izango dugula, eta uste dut ezin daitekeela planteatu herri honentzako etorkizuneko proiektu bat EH Bilduri bizkarra eman da. Hori ez dela inolaz ere aukera bat, eta beraz, negoziaketa horrek ikusiko dugu ze ematen duten eta nola antolatu daitekeen gobernagarritasuna. Podemos da Sumarren arteko hausturan abantaila aurkituko du Euskal Herria Bilduk? Nik uste dut hori ez dela notizia on bat, eta ja pixkat alderdi interesak albo batera utzita, hor ematen den mezua nahiko kezkagarria dela eta penagarria dela, ez? Askotan esan du hau eta kalkulu elektoralak albo batera utzita, ezkerrak alako testu inguru baten ezin dezake alako mezurik eman. Hau da, dauzkagun erronka guztien aurrean, ultraeskuinaren aurrerakadaren aurrean zer eta ez gara gai adosteko nola aurkeztu hauteskunde batzuetara. Nik uste dut hori ez dela inolaz ere notizia on bat. Lurralde zerrendak aurkezten ere bazabiltzate, argazki bidez sare sozialetan dagoeneko ikusi ditugu. Eta izan da komentario partekatu bat, aurpegi berri asko daudela, perfil desberdin asko, zertarako. Hiru pixkat printzipio edo irizpide jarraitu dira, ez? Bat jarraikortasuna bada, badago jende bat baita ere azkenen urtetan legebiltzarrean egon dena, esperientzia bat akumulatu duena, eta egingo dugun lan parlamentari horri jarraipena ziurtatuko diona. Bestetik dago jendea gai gakoetan, guretzat importantea diren gaietan, eta tozen legintzaldian agenda politikoan ongo diren gaietan, badaukana jakintza bat, badaukana ibilbide profesional asentatu bat, eta orain pausu ematen duena politika egintzan bere ekarpena egiteko. Ez dela adimen artifizialari dagokienez, dela berdintasun politikei dagokienez,
dela transizio energetikoari dagokionez eta bar. Eta bestalde badago jende bat politika municipalizati datorrena. Herritarrengandik hurbilekoena den politika hortati datorrena, eta nik uste dut begirada interesante bat ekartzen duena. Amaitu horretik beste kontu bati buruz ere galdetu nahi dizut, Madrildik agenda markatzeko inolako helbururik gabe, baina Vox alderdiak salaketa bat jarri duelako, Euskal Herria Bilduk bere kanpainan erabili duen tipografiari lotuta beste alderaketa bat egin duelako, Alderdi Popularreko belaunaldi berrietatik datorrena, zerbait esan nahi bali maduzu? Zorionez, herri hontan oso argi dagoela ultraeskuinaren estrategia izaela kasurik egin behar, eta ateak itxi behar zaizkiela, eta nik ez dauka denporarik alako gauzetan galtzeko, eta uste dut herri honi daukan konpromiso hori utzi behar zaiola. Euskal politika gintza zentratu behar da, herri honen arazotaz, herri honen etorkizunan inguruan, eta ateak itxi behar zaizki ultraeskuinaren estrategia eta alako diskursoa. Pelio txendiano, eskerrik asko, egun honen izateagatik. Animo, eta zorteo. Bi esker. Bagoaz eguneko albiste nagusiakin irati.